Gaur egungo gizartean gastronomia gero eta inpaktu edo garrantzi handiago dauka. Baina kontuan hartu behar dugu gastronomiaren atzean sukaldeaz gain zientzia ere badagoela. Eta horregatik Basque Culinary Centerrek hori kontuan hartuta ikerkuntza zentro bat montatu du. Eta hori da BCC Innovation. BCC Innovationek urteak daramatza bazterkinak edo subproduktuen berrerabilpena bultzatzen, baina sukaldaritza mailan, adibidez fermentazioekin. Eta nik egingo duena da fermentazio horrek zientifikoki ikasi edo ikertu. Zergatik fermentazioa? Fermentazioari esker guk erabiltzen dugun sustratu hori bazterkina edo subproduktua izango litzatekeena eraldatu genke. Zelan, bertan parte hartzen duten mikroorganismoek sustratu horren makromolekulak hartu egingo dituzte euren bizi zikloa burutzeko eta metabolitu barriak jariatuko dituzte. Horrek egiten duena da lehenengo genuen produktua eraldatu. Eta produktu berri horrek balio gastronomikoa izango du. Nire testiaren abia puntua izango da BCC kafetegian soberan dauden laranja azalak. Horrek laranja azalak hartuko ditugu eta fermentatzen jarriko ditugu. Kontuan hartuko ditugu 3 parametro, gehitzen dugun gatz kantitatea, fermentatzen itziko dugun denbora eta temperatura. 3 parametro horrek kontrolatu egingo ditugu eta denboran zehar laginak aztertzen joango gara, produktu optimo edo produktu egoki edo balio gastronomiko altuko produktu batera heldu arte. Historian zehar sukaldariek eta sukaldaritzan fermentazioak erabili dira. Frutak osoak fermentatu egin dira eta gero geratzen da gominola edo olako antzeko bat. Baina testi honen erronka izango da bazterkinetatik abiatuta balio berdina izango duten produktuak lortzea. Bazterkinen fermentazioen inguruan gitzi ikertu da, baina nik uste lortuko dugula bazterkinetatik abiatuta balio altuko produktu bat lortzea eta horrela bazterkinen erabilpena bultzatuko dugu gastronomian.